Kaixo, hemen gaude Kataloniako giroa hitz egiteko. Joan den Nazaroaren amaieran Espainiako auzitegi gorenak ebatzi zuen Kataloniako eskoletan klaseen euneko hogeita bost gazteleraz behar zutela izan. Erabakiak aserrea eragin zuen, aserrea, amorrua eta kritika asko Katalunia aldean. Horregatik berriako kazetari maita esenzio bidali du Kataluniara hango giroaren berri eman eta eragileekin hitz egitera. Kaixo, maite, bueno, pixka bat, nondi dator hauzia kaixo ba esan duzunez eh kataluniako auzitegi nagusiak iazkoa menduan emandako epai batetik dator orain e, aurten azaroan e, espainiako auzitegi gorenak erabaki du e, Kataluniako gobernuak jarritako elegitea ez onartzea beraz epai hori irmoa da eta e, generalitatari eskatu diote eh e, alik eta aliketa azkarren aplikatzeko kataluniako eskola guztietan beraz murgiltzea E, amaituko litzateke egun ezagutzen den bezala katalanezko e hizkuntza e, amaituko litzateke naiz eta ez dagoen oso argi juridikoki e, epaia aplikatu behar den ala ez izan ere lonce ezkuntza legean oinarrituta dago lonce legeak e, irakas hizkuntzei buruz zionean eta lontze lege hori, bert legea bezala ere e, ezagutzen duguna, e, bertan behera utzita dago eta indargabetuta dago iazko abenduan Espainiako parlamentuan onartutako e, ezkuntza lege berriaren ondorio. Zuk, e, bueno, horra aukera izan duzu zu jende askorekin hitz egiteko, eragileekin, zer, zer kontatzen dituzute, zer nola hartu dute paia? Ba, ezkuntzarekin eta katalanaren zaintzarekin eta sustapenarekin lotutako e, eragileak oso kezkatuta daude epai honekin, oso kezkatuta daudelako baita ere katalanaren egoerarekin sumatzen ari direlako beheraldi bat eta involuzio batzuk eta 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 nolabait ere hizkuntza politikaren e, eremu orain arte privilegiatu bat zen nolabait esateharren eskola. Eh nabarmendu dute gainera murgiltzeak e, koesio soziala bideratzen duela. Horretan azpimarra e, handia egin dute baina aldi berean e, bai hitz e, egiten ari dira nolabait ere sistema hori e, eguneratzeaz e, E, gaur egun eta azken hogeta e, mar urteetan e, Kataluniako gizartean izan dako aldaketa demografikoei eta sozialei erantzuteko. Bueno, ni guztiari erantzunez, larun manifestazio handi badeituta dago, ni hume, som eskolak eta bueno, eragile asko egin dute deialdia, Eta giroa somatzen dezu jendeak manifestazio horrekiko gojoateko asmoa badu edo eh, bai, manifestazio handia espero da larun baterako, ikusiko, ikusiko da aurre ikuspenak e, betetzen dira, hemengo edabideetan egunero izaten ari da e, gaia izpide eta, eta bueno e, e, manifestaziora daitu duen e, plataformak, som eskola plataformak, eragile asko biltzen ditu barnean eta eragile horiek nabarmentzen ari dira e, erabateko adostasuna dagoela murgiltze sistemaren inguruan eta hori babesteko. Hala ere, arlo politikoan e, PSC-ek dagoeneko esan du ez dela e, manifestazioan egongo, kongresua daukalako justu zapatuan, baina aldi berean gobernuak, e, Kataluniako gobernuak esan du e, bai e, peralagonez eta bai kontxillariak bertan egongo direla. Bueno, Augusti, hauzi honen atzean edo inguruan dago kaneden marreko guraso batzu jarritako salaketa bat eta horrek eragindu orain fokua batez ere Espainiako komunikabideena eskola horretan egotea. Zu eskola horretan egon zara, zer ikusi duzu? Eh, berez hauzi desberdinak dira, hauzi bide desberdinak dira, baina egia da Kanet eh, del Marreko eh, Turo del Drak eskolan E, justu aste honetan edo pasadan astean hasi direla e, bost urteko umeen gelan e, ikas, ikastor duen laurdena gaztelaniaz ematen familia bakar batek ala eskatuta eta auzitegi nagusiak Kataluniako auzitegi nagusiak behin beineko neurri gisa ezarrita. E, bertako gainerako familiak ez daude ados, e, murgiltzea defendatzen ari dira, arrabotxan handia sortu da Espainiako edabideen artean, baina e, kaneten giroa nahiko lasaia da, e, gurasoak oso harrituta daude honek e, guztiak ekarri duen e, e, gorroto mezuengatik ere bai, eskola inguruan egon gara ta ikusi dugu nola pintaketak e, egon diren azken egunetan, e, azkar, E, ezabatu dituzte, e, baina pintaketak esbastikak egon dira, Espainiaren aldeko mezuak eta e, pintatu dituzte, eta, eta bueno, saiatzen ari dira umen inguruko giroa lasai mantentzen, baina egia da gorrotomezu asko e, jasotzen ari direla e, bai kaneteko udalean eta bai turoan e, katala e, guraso taldea. Des de la escola d'altura del Drac, eh, uh, defensem la inversió lingüística perquè garanteix la igualtat d'oportunitats de la nostra canalla i la millora social. Bueno, Maite, data egunetan Barcelona jarraituko duzu, manifestazioa zuzenean jarraituko duzu eta berriako irakurlek ere berriako gogunearen bitartez jarraitua izango dute larumatean manifestazioa hondi hori. Eta igandean berriako e, ale berezi horretan, bueno, amaite asensioak egindako lana irakurrial izango dute, batzaraz goizan goizetik. Mille esker, Maite. Zuei